Sasoareko Perlak baloiari lehenengo ostikoak Sanduzelaiko ikastolan eman zizkion. Gaur egun etorkizun handiko futbolaria da. Lerro artean arin mugitzen da eta Jokosenak bereizten du. Osasunaren izarretako bat da eta 2029 arte berritu du. Aratzuriko gazteak Parisko Olinpiar Jokoetan urrezko domina eskuratu zuen. Gaur Aimar Oroz Osasunako jokalariarekin solastatuko gara. Kaixo Aimar, zer moduz? Kaixo, zer moduz. 2022an Sevillaren aurka lehenengo mailan debuta egin zenuen, nola bizi izan zenuen? Egun hori izugarria izan zen. Esango nuke sentimentu gehien izan dudan eguna, ziur. Oso polita izan zen, aurreko egunean esan zidan jagoa jolastuko nuela, esan zuen 11koa eta pixkat urduri, baina bueno. Pero eguna izugarria izan zen eta bukatu zen oso ondo. Berezia izan zen, penalti bati esker gola sartu zenuen eta Osasunak irabazi zuen. Nola bizi izan zenituen minutu horiek? Partidua ongi zijoan eta konfiantzarekin negoen. Eskatu nion Tximiri baloia ea penaltia uzten zidan eta esan zidan baietz, pero ja sartu nuen eta ezin dituzut esan edo eskribitu zer sentitu nuen momentu horretan, zen izugarria izan zen. Eta gero ja partida irabazi genuen eta festa. Momentu horietan urduritasuna dator? Bueno, agian pixkat, baina hor jolasten zaudenean nik uste urduritasun hori joaten zaizula eta zaude taldea, zu, baloia, aurkariak eta partidoan ez daude hori sentsazio hori. Atzera begiratuko dugu, Aimar, Sanduzelaiko ikastolan eman zenituen baloiari lehenengo ostikoak. Nola gogoratzen duzu? Gogoratzen du etapa polit bat hor ikastolan, lagun askorekin hor beti gauden jolasten futbolean hor zelaian eta gero hasi nintzen hor ez dakiz 7-8 urterekin eta polita izan zen eta gero pasa nintzen San Juanera, 2 urte terdi, eta gero ja hemen daramatza desakit 13 urte edo. 11 urterekin etorri zinen Osasunara, beti izan altzara gorritxoa? Bai, beti nik gorritxoa bengoa izan da, bai. 2019 urtean, bigarren mailan debuta egin zenuen, baina gero hurrengo 2 denboraldietan Promesas taldean jarraitu zenuen. Nola bizi izan zenituen 2 urte horiek? Bueno, nik uste oraindik ez nagoela lehenengo taldean egoteko eta niretzat onak izan ziren, asko hasi nintzen nik uste futbolari bezala eta ere lanean egon nintzen nire gorputzan eta asko hasi nintzen esango nuke. Askotan badirudi debuta berehala iritsi behar dela, baina askotan pazientzia beharrezkoa da, ezta? Bai, pazientzia oso garrantzitsua da mundu honetan eta batzutan ez gaude kapazitatuta edo momentu horretan jolasteko eta gero Sevillaren aurka iritsi zidan momentua eta nik uste hor asko hasi nintzen esango nuke. Gorputzari erreparatu diozu, entrenamenduetatik ariketa fisikoa egiten duzue? Bai, ez daki guztiok, baino askok ni arratsaletan joaten naiz gimnasiora eta nik uste garrantzitsua dela guretzat eta nire kasuan ongi etorri zait. Nola nabaritu duzu aldaketa hori? Bueno, pisua hartu dut eta hori ere zelaian nabaritzen da. Zaki gero pisua hartu arren erosoago eta indartsuago sentitzen zara nik uste ere eta azkarrago agian ere.
eta bueno, ongi etorri zait. Eta indarraz gain alderdi psikologikoa ere oso garrantzitsua da, nola lantzen duzue? Bai, oso garrantzitsua da, ez du lantzen egia esaten bat dizut, ez dauka psikologorik edo, eta ez dakit, agian hitz egiten lagunekin edo gurasoekin, baina nik uste pertsona reserbatua naizela eta asko kostatzen zaidala nire espresatzea eta irekitzea. Bai, irekitzea, bai. Denboraldi honi dagokionez, aurreko sasoian konferentzia ligara sailkatzeko zorian egon ostean helbururik finkatu alduzue? Aurten? Bai. Beti salbazioa da gure maila edo, baina nik uste taldea daukagula hori lortuta aurrera edo gora begiratzeko. Aurten proiektu berri bat martxan jarri duzue, Alessio Liziren esanetara, aldaketa handia nabaritu duzue? Bueno, bai, egia da entrenatzaile bakoitza bere moduak eta bere ideiak dauzkatela, eta bai, aldaketa izan dugu, hasieran pretemporan kostatu zitzaigun eta zitzaidan pixkat, baina gereia pixkanaka oian gara. Oraindik nik uste adaptatzen gaudela, baina gero eta hobe egongo garela ziur nago. Esaidazu, Aimar, futbolari dagokionez, zein da momenturik garrantzitsuena zuk gogoratzen duzuna? Ni gogoratzen dudana, agian lehen esan duzun egun hori, Sevillaren aurka, lehenengo partidua, kopako finala, ziur, galdu arren, baina oso polita izan zen, eta gero ere esango nuke Joku Olimpikoetan ere finala. Errege kopako finala ahaztezina izan zen, milaka gorritxo bertan Sevillan, nola bizi izan zenuten aldageletatik? Bai, guretzat izugarria izan zen, hor kaletan ez egon arren bideoak iristen zitzaigun eta izugarria, bai, eta autobusarekin ere askotan goratzen dut, autobusean gaudenean Kartujara jaten ikusi edo bizi izan genuna hor traiektuan izugarria izan zen. Eta Joko Olimpikoen ametsa ere oso ahaztezina izan zen, nola bizi izan zenuen urrea irabaztea? Ere izugarria, hor Parisen, PSG-ren zelaian, Frantziaren aurka, izugarria ere guratza oso duenan, arreba, eta oso polita izan zen. Gustatuko litzaizuke Espainiako selekzioaren lehenengo taldearekin jokatzea? Guztioi gustatuko zitzaiguke hor egotea, baina ez dit logurea kentzen, baina bai, gustatu zitzaigu. Osasunarekin jarraituz, Osasuna arrobiko taldea da, hemen Tasoaren gaude, zer da Tasoare Osasunarentzat? Tasoare Osasunarentzat ni esango nuke guztia dela. Nik uste jokalari asko hau dela hemengoak lehengo taldean adibidez, eta nabaritzen da nor garen etxekoak, eta bai, nik uste Tasoare asko ematen diola Osasunari. Zaleek ere asko ematen diote Osasunari, nola definituko zenuke Sadartzelaiko giroa? Sadartzelaiko giroa, ni esango nuke ligako hoberena ziur. Sadarren bizitzen den giroa ez daukazu ginen jolasten, nabaritzen duzu bultzada hor bultzatzen zaituzte, eta bai, polita da etxean jolasten. Futbola alde batean utziko dugu, zure alde pertsonalagoa ezagutu nahi dugulako, zer zaletasun duzu? Ez dakit, lagunekin egotea, familiarekin denbora pasatzea, kartetan jolastea gustatzen zait, adibidez, beste kirolak ere, baina futbolarekin ezin dugu asko praktikatu, baina bai, hori izango nuke. Beste kirolik egin duzu? Ez, jolastu lagunekin padelera edo batutan tenis edo zerbait. Eta futbolaz gain ikasketak izatea garrantzitsuak dira? Bai, nik uste baiet, ikasteko beti dago denbora eta nik uste garrantzitsua dela. Zuk ere ikasketak dituzu, ezta? Bai, bigarren
batxilergo atera nuen, selektibitatea egin nuen, eta gero hasi nintzen ingenieria agronoma, baino goizetan euskeraz, baino hasi nintzen promesarekin entrenatzen eta ezin izan nuen jarraitu. Gero hasi nintzen AD UNED-en eta hor nago, bizkanaka baina hor nago. Eta kulturari adibidez dagokionez, zer musika talde gogoko duzu, zer estilo? Egia esaten badizu dena gustatzen zait. Zuten du reggaeton bai, tekno, batzutan ere euskeraz, guztia. Elikadura zaintzen duzu? Bai. Jaten dugu hemen tasoaren eta afaria ere hemendik eramaten dugu, hasi bai, saiatzen naiz ongi eramaten. Eta zein da zure platerik gogokoena? Gogokoena, ez dakit, agian sushi edo, esango nuke. Bai futbolari eta bai bizitzari orokorrean erreparatuz, zer erreferente duzu? Zer referente, nire gurasoak esango nuke. Zergatik? Oso langileak direlako, oso pertsona onak, ez dakit. Aimar, lehen euskal musika aipatu duzu, orain euskara solastatzen ari gara. Euskara garrantzitsua da zuretzat? Bai, nire ama beti esaten dit, ez daki euskeraz eta esaten dit. Gustatuko zitzaiokeela hitz egitea, pena bat dela zaila, baina bai, niretzat polita da euskeraz mintzaten egitea eta jendea ikusten euskeraz mintzatea bai polita. Aimar, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Mila esker zuei.